Bueno, kaixo, eguerdion. Azkar juten saiatuko naiz, pentsatzea pixkat gozetuak eta egongo gehala, baina robot bat ere solte dabil, así que aurre ibiliko naiz. Bale, esan duten bezala, bueno, guk ideia geneukan pixkat gaur hitz egindakoak eta teknologia bidez nola laburtu zitezken erakustea, ez? Pixkat da adimen artifizialan aplikazio jakin bat, oso konkretua, baina hortan gatu berrian, iruditzen zait, zentzuzkoago dela pixkat aplikazio orokorrago bat erakustea. Goizian aipatu da hemen transkribapena dela adimen artifizialiko hildo bat, nahiko garatua dagona, eta orduan pixkat kate guztia edo erakutsiko izuet, pixkat transkripzioan inguruan zer egin daiteken edo. Adibide bezala, esan duten bezala, gaur bikoizteko saio hartu nahi genuen, baina imaginazio eriketa bat eskatu berri zuez, pasadiaten bideoa oso handia zen, konexioatzen bateron, eta orduan audio bakarri daukat. Bideo ez da ikusten, baina, bueno, imaginatu bideo bat ikusten izatela. Entzun bakarri egingo dugu, bale? Orduan, hasteko, goizeko bideo hori daukagu grabatua, ze lortu ezakegu hortikan? Bueno, oso errex, egin dugun lehenengo gauza izan du da, transkribatzea dana. Lanketa egitea. Beraz, bien uztarketa horrek ekarri zuen azken batean hizkuntzaren prozesamendua bere dimensio osoan egin alizatea zentro berean. Testuaren edu, osea, bideoan esaten guztia, audioan dakagu. Hor gaude, hitz zentroan, horrelako lanak egiten, eta momentu honetan, oso azkar, oso modu azkarrean, saiatu gea, eta esango nuke, lortu dugula neurri batean, nolabaiteko erreferentzialtasun bat lortzea. Erreferentzialtasuna lortzea garrantzitsua da. Ze mundu hontan, konexioa. Igual, imaginazio eriketa handiago askatuko izan. A ber, txen. Oaindala urte batzuk, oaindala hamarkada batzuk zegoenarekin. Izan ere, esan dut zentroa 2018an sortu zala, baina hori egia da, baina eraberean konexio oso ezki joa. Bueno, sí, berdin du. Hori, lortu dugu azpititulatzea eduki guztia 6 hizkuntzatan. Orduan daukagu ja gallegoz, katalanez, frantsesez, ingelesez, euskeraz eta gaztelaniaz. Honek ja irisgarritasun handiago ematen dizu. Gaur denak euskera zaitu ga, baina lehen aipatu da, ez? Publikoan egon zezaken jendeak euskaraz dakina, hoientzako ere eduki hau eskuragarren goletzake oso esforzo txikiakin eta oso eskulan txikiakin. Bueno, eskulanik ez da egun, den automatikoa izan da. Pasaitek akats batzuk eta egotea, baina nik ez dut eskurikan sartu. Bigarren urrats batean, pixkat hasieran aipatzen zena, ez, egingo genula, laburpen bat edo, bueno, hemen ideia bat egiteko, egitura hau ezagutuko duzu, YouTubeen eta nik uste gero eta gehiago erabiltzen dela, bai musikakein abesti zehatzetara joateko, edo bai hola bideo luzea dianean eduki konkretutara joateko. Hemen ikusten dezuten azken finean da, gai blokeak edo dituko genieke ez, gaia aldatu den bakoitzean, markatzen digu ze segundotan eta ze minutajean aldatu den gaia. Orduan, zuk momentu jakin batera jo nahi baduzu, bideontako momentu jakin batera, hor daukazu nolabaiteko laburpena edo ze gai hitz egin dien, eta zuzenean jo dezakezu honea. Honen aplikazio erraxen edo ulertzeko bideo batean da, baina hau imaginatu zakezute udal bateko pleno batean hitz egin dien gai zerrenda guztiak ateatzeko, lehen aipatu den bezala, ez? Teamseko bilera batean bilera bat eduki dela hainbat partaidekin, bertan esan dien guztiak ere eduki daitezke, eta ez du formatu honetan izan behar, dokixa batean ateazakezu, o PDF batean, dokumentu ofizial moduan, ez? Nolabaiteko laburpena egiteko. Urrats bat aratago oraindikan, hemen demontan ez dizuet erakutsiko, baina posible da ere nolabaiteko informazio edo metadatu semantikoak ateatzea edo. Zerratik zaten da semantikoa? Esan nahiakin lotua dagolako, ez? Kasu honetan, atera halko genituzke adibidez, bideo honetan aipatu dien pertsona izenak, leku izenak edo erakunde izenak. Informazio hori oso interesgarria da, bideo bat edo katalogatzeko, ez? Zuk bideo artxibo bat edo bali maukazu, eta bilatu nazu, ez dakize pertsonak zemataliz aipatu da, nuna aipatu da edo. Pertsona horiek erauzit daukitzak laguntzen dizu hori katalogatzen. Berdin hitzgako batzukin, ez? Gaur adimen artifiziala asko eta asko aipatu da. Gure teknologiak aukera ematen du adimen artifizial hitz hori, edo bi hitz horiek, detektatzeko automatikoki, nolabaiteko katalogatzeko aukera gehiago ematen dizu. Laburpenak ere egin daitezke, eduki guztia hor dauka, hasierako transkribapen fase hortan eduki guztia lortu dugu, orduan hortikan laburpen bat lortzea, oso erresa da. Eta SEOakin eta oso lotuta ere, SEOan, ez dakit SEOari buruz badakizuen zerbait, baina oso importantea izaten da ondo aukeratzea hitzak, ez? Burukoan, tituluan, denean hitz jakinak egotea. SEOrako laguntza hori ere badauka, ze gai da hitzgakoak aurkitzeko, gai da arloa aurkitzeko, orduan mortatu zake titulo bat, oso egokia izan daitekena SEOrako, nolabait gehien destakatu duten edukiekin edo.
Vale, teknologia guzti hauek ikerketan oinarritu daude, noski, orain NLP zentroan egindako ikerketan oinarritu daude, eta bueno, gero guk elu jarretikan ematen diogu nolabaiteko gauzatu egiten ditugu, ez, eta jendean esku jartzen ditugu. Orduan, guzti hau, bueno, momentuz ez dago publiko, baina espero dugu urte bukara baino lehen publiko egotea, eta aditu tresnan integratuko litzateke. Aditu ez dakit erabili ez duen inoiz, leheno aipatu da, transkribatzaile bada, online dago, edo zeinak erabili izake, eta egiten duena hori, ez? Bideo bat igo, eta orain arte transkribatu itzuli, bueno, beste gauza batzuk ere egiten zituen, baina orain aukera guzti hauek bai gai blokeak ateatzeana, eta baita hitzgakoak, laburpenak, SEOko tituluak eta hori dena ere, egiteko prestatzen ari gea. Espero dugu urte bukaera baino lehen, funtzionalitate guzti hauek publiko egotea, eta izango duzu aukera probatzeko. Bueno, izango duzu gure berri, abisatuko dugu nolabait, egiten dugunean, eta izango duzu gure berri. Eskerrik asko.